Xabi, zer moduz? Ondo dazu? Ondo, leku ederrian gauz. Bai, zingarek ejo. Bueno, bertsolarixa, Bertsozale Elkarteko presidentia, Mondragon Unibertsitateko UESI fakultateko irakaslia, lotura handixa dakazu komunidadiakin, komunikazioakin, nondik dator hori? Bueno, zail da erantzuten nondik datorren. Segurenik izaera kontu bat izango da, batetik. Eta bestetik izan daiteke urteetan, bertso eskolan eta herrian ikasitakotik, bestengandik eta egindakotik, hortik ere izango delako seguruenik zer jasoa izango dut. Bestetik, eukidozu harremana D20 ekimenakin, badakizu saio hauek, Goiena Telebista eta D20 ekimenak batera itzen dugula, ze pentsau jatzun proposamena, Deba Goiena eraldatzeko misio hori? Nik ilusioz hartu nuen kontu bat izan zen, batetik, hornitzaile bezala bere egunean, enkargu bat heldu zitzaigulako, bere egunean azetakan nengoen lanean, eta eskatu ziguten, izenik ez zuen proiektu baten marka estrategia garatzea. Eta ilusioz hartu nuen, batetik lan berri bat zelako, eskatzailea, erakundea bera indartsu edo potentea ikusten nuelako, eta bestetik proiektuak berak ilusio hori zekarrelako berekin, batik bat ikusita zein erakunde zeuden horren atzean, eta zein zen gogoa, pixkat elkarrekin eraikitzekoa eta etorkizuneko erronka horiei elkarrekin eustekoa. Importantia da, erronkeri ilusioz heltzia. Zuretako zein da momentu honetan dakagun erronkari garrantzitsuena? Atrebentzia asko behar zen ikuste erronka bakarra izendatzeko, eta ez dut uste gainera komeni denik ere. Iruditzen zaite erronka guztiek elkar loturaren badaukatela eta ezin diegula modu bakarran erantzun erronka horiei. Uste dute askoz ere modu holistikoagoan ulertu behar ditugula eta kontziente izan behar garela guk elkarri eragiten diogun neurrian, erronkek elkarri eragiten dietela eta elkarrekintzan daudela zentzu orokorrean. Gure pertsona nagusien zaintzaz aritzen bagara, ez dut ulertzen erronka hori ebasterik dagoenik pentsatu gabe zein den gure erronka soziodemografikoa, zein den digitalizazioak ekarriko dizkigun, zeintzuk diren digitalizazioak ekarriko dizkigun erronkak eta aukerak, zaintza bera ulertu gabe eta landu gabe, ez dut uste bere hortan erantzun diezaiok egunik erronka bat, eta beraz ezin dugula izendatu erronka bakarra. Hortaz, erronkak elkarlotuta dagozenez, horrei emon beharreko erantzunak be halakoak izan beharko dira, ezta? Bai, nik uste dute sarea dela gako hemen batik bat, uste dute hori ari dela besteak beste planteatzen D20 eta ni horren, hortan sinisten dut. Uste dute badagoela Euskal Herrian hortarako ohitura bat, horrek ematen digula esan baiteke, nolabait, karrera hontan privilegiozko posizio bat, hasteko behintzat, ohituta gaudelako elkarrekin egitera, gure baian ikusta besterik ez dago, izan daiteke un kooperatibo bat, izan daiteke Mondragon, edo izan daiteke euskalgintzan eta elkartegintzan gurean dagoen indarra, esperientzia edo behintzat urtetako lana. Komunitatea da gakoa orduan? Bai, nik uste dute hortan ere eragin behar dugula, edo behintzat orain artetik hor jarraitu behar dugula, ulertuaz, erronkak denoi eragiten digutela, eta orduan, denok eman beharko dugula aurrera pauso bat konpromisoan, da igual atzera pauso bat protagonismoan. Txikitik handira enbiarreko lasterketa bat da? Bai, nik horre txikiarena kontu bat ulertu dela ere, badela lasterketa hortan edo, eta ez zait termino kompetitiboetan azaltzea gustatzen, baina badela beste aukera bat, edo beste indargune bat. Antonio Rodríguez de las Herasek zioen etorkizunean saretutakoak eta txikiak ziren proiektuak izango dut zutela arrakasta, eta niri horrek ematen dizer pentsatu, uste dute hortan arrazoi puntua bat zuela gizon honek.
txikiak baina ondo saretutakoak baldin bagara eta tokian tokira egiteko gaitasuna badugu, uste dute gauza politak egin daitezkela eta erronka horiei erantzuteko modu interesgarri bat izan daitekeela. Bagabiz, ezta, txikitasun horrek dakan garrantziaz berbetan, komunitatea ehuntzearen garrantziaz, zuk bertsolari bezala, ondo dakizu, ezta, holtzara igo eta bueno, zure hausnarketa hori plazaratzen dozunean horrek eragin bat dakala. Ez dakit hausnartzen dozuen saio baten ostian esan dozuenaz, sortu aldo zuen inpaktuaz? Bueno, norberangan behintzat inpaktu sortzen du eta etxera bidean, bueno, saio egunetan nik behintzat ez dut lo azkar hartzen, esandako denak errepasatzen ditudalako. Eragina nik uste norberangan batik bat baduela, edo behintzat nigan, bertsoak ematen didalako aukera pentsatzeko, hausnartzeko, besteren tokian jartzeko, esaterako pertsonaia desberdinen papeletik abesten dugulako. Pentsatu nahi dut entzuten duen horrengan ere pixkat eragingo duela esaten dugun horrek. Azken finean bertsoak egiten baitu, ez? Argazki bat edo behintzat ematen digu input bat egoerarena, tokiarena, garaiarena. Orduan, bueno, horri erantzuten digun neurrian zerbait eragingo dugu. Baina, bueno, nik uste norbanakotik haratago eta bertso batetik haratago, ez? Mugimenduak berak eragiten duela eta bertsolaritza den mugimenduak eragiten duela, izan daiteke txapelketan, baina izan daiteke ere bertso eskolek herriz herri eragiten dutena, edo hezkuntza arautuan bertsolaritza emateak, 5. eta 6. mailan, tokian toki haur horiei eta ekosistema hortan eragiten duena, ez? Oioneko ikastetxe batean euskaraz jardun daitezela ikasle batzuk bertsotan, uste dut badela eragin bat, adibidez euskararen normalizaziora begira, baina baita ere ikasle horien bestelako konpetentzia batzuk garatze aldera. Izan daiteke publiko aurrean hitz egitearena, edo izan daiteke sormenan lantzarena. Eta gehiago sinesten dute talde bezala, mugimendu bezala daukagun eragin horretan, eta gu adibide bat besterik ez da. Hezkuntza aipatu dozu, kasu honetan zu unibertsitateko irakaslea bebazara, hortaz gaztiekin hartu emana eukiko dozu. Etorkizunera begira eta hori oinarri hartuta, itxaropentsua zara? Bai, gaur egun dianaren erdigunean ere jarri dituzte gazteak, edo jarri gaituzte, esan badezaket. Nik ilusioz bizi dut, uste dute, gazteari tokatzen zaiola disruptibo izatea, dagoen aldatzea eta utzi behar digula espazio hortarako, eta uste baino gaituagoak eta prestatuagoak daudela egungo gazteak etorkizuneko erronkei erantzuteko. Arduraz bizi dut hori, horren parte ere banaizelako eta bagarelako, baina nik uste egun normalizatu diren diskurso batzuetan kulpabilizazio hori gainditu beharra dagoela eta tokatzen zaigula espazio eskaintzea gazteei, egin dezaten haiek ere. Iñaki Muruak behin baino gehiagotan esan zian kontua, ez? Entrenatu behar ditugula gazteok, entrenatu behar zaituztegu eta entrenatzeko egiten utzi behar da. Eta hori gogoan izaten saiatzen naiz behintzat Iñakik esandako hori. Bukatzeko, saio honetan ohikoa bihurtu da galdera, erronka konplexu hauei heltzeko, etorkizunerako eraldaketa hori bilatzeko, zubiak eraiki beharko bagenituzke, zuk zein mutur lotuko zenituzke? Ez da galdera erresa edo erantzuten behintzat ez da erresa. Agian zubi berriak sortu baino daudenak bermatu beharko genituzke, uste dute lehen esandakotik, ez? Badagoela sare bat gure herrian, gure eskualdean, eta hor dagoeneko eraikita dauden horiek indartu beharko genituzkela, mutur berriak batu baino. Aterik itxi gabe noski, baina dauden horiek bermatzen eta indartzen ere badugu nahiko lan. Mila esker Xabi eta eskerrik asko etorkizunera begirako itxaropen izpi horrek ekartzearren. Zuei, noiz